Experimentazio txokora etorri gara, ez da? Eta gaur, hau ikusita, zer uste dozu egingo dugula, berpentsatu. Zer egingo dugu? Gatzatua egingo dugu? Bai. Edo mamia, oso ondo. Mamia edo gatzatua egingo dugu. Postrotxu bat egingo dugu, eta egingo dugu sukaldari lanak egingo dugu. Eta horretarako badakizu zer erabiliko dugun? Bitu. Idiondo begiak, belarriak erne, eta begiratu, erabiliko dugu. Lapiko, begiratu, bakoitzak, gela bakoitzak izango du bat. Tamainu ezberdinetakoak dira, baina berdin da, Lapiko bat behar dugu. Behar dugu, iribiatzeko, tramakulu hau. Edo kutxara. Edo kutxara, esnea iribiatzeko. Bai, erabiliko dugu burruntzaldia ere bai. Bakoitzak badeko bat, Bai, begira. Burruntzaldia ere erabiliko dugu. Gero, esnea, edalontzietara sartzeko. Bai, itu. Eta begiratu, edalontzi bakoitzak badauke pilita. Mamia. Gometz batzuekin. Edo gatxatua. Etxera eramango duzu, Bakoitzarentzat bat egongo da, begiratu zematen da. Eta bukatutakoan eramango duzu etzera, gastatzeko. Aita, ama mari edo nahi dozuenari emateko. Edo aititeri ere bai. Oso ondo. Oso ondo. Bueno, orain. Beste gauzatxo bat. Horretarako, garrantzitsuena zer erabili behar dugu? Zer da? Baina. Horretarako, badago, sekretotxo bat, magia izango balitz bezala. Badakizu ezer den hau? Handega? Gatzagia da. Eta, pote txikia izan arren, botatxo batzuekin, tangada batzuekin, magia egiten da. Gatzatua gogortzeko eta zapore gozoa emateko. Erabiliko du agurtzale, ero maizenak, eta marenek ere bai, esneari botako dira. Tik. Erikustiko ditugu zenbat tangada, bai? Orduan, lapikua, burruntzaldia, iribiatzeko tresna, esne mota bi. Edalontziak eta gatxagia dute sekretua izango da, bai? Falta da gauzatxo bat. Zer gauzatxo? Zerekin neurtuko dugu temperatura? Temperatura neurtu behar dugu, egon behar da, epel, ez bero eta ez hotz. Orduan zerekin? Termometroarekin. Badakizue, esnetan sartuko dugu eta 37 zenbakia ikusten dugunean, 37 gradutan egon behar delako, aterako dugu eta gure mamia preste egongo da. Zerbitzatuko dugu edalontzietan eta karro handi horretan jantokira jaitziko dugu oskailuan sartzeko. Han egongo da 4-5 ordu eta prest dagoenean bakoitzak bere hartu eta etzera eramango du, tastatzeko. Gozo, zuek egindakoa, Hasiko gara? Pausuz pausu hasiko gara, dena konturtetzeko, bale? Oso ondo. Boa, beraiek... Bale. Nire makinista non dago? Nortu dira gaurko makinista? Nor dira makinista? Makinistak etorri. Gure gaurko makinista? Nire gelako makinista nor da? Hemen dikatzati, torri kaino. Ander! Etorri, cariño. Eñao, torri. Makinistako. Bueno, makinistak botako dago esnea, bale? Lehenengo hori, hau. Torri, Ander. A ver, hartu, bitxin. Horrela. Eta zenbat botako dugu? Dana. Aitu Baitu. Botako dugu. Ondo, lertu egiten dozu, Guzi nolakoa da? Zein kolore dauka? Zein kolorea? Zuria. Maize, lodiagoa da, Esne hau da lodiagoa. Dana botako dugu, alo? Zein botako esnea? Ardiarena.
Likidoa da, ez da? Ai, da gura Aputxunek hemen botatzeko eta aprobetsatzeko hemen dagoela. Vale, orain egingo dugu pausatu bat. Amen. Botako dugu hemen. Dira berotzen, Beste galderatxo bat. Bueno, bueno, berotzera. Hoizerako izaina! Baina niretzako izango da! Bitu zelako termometro berezia. Bitu zelako luzea dene. Luzera hau badakizu zertarako den? Lan, lapikoan sartzeko lan esneta nola, txas! Eta, debadeko zogeta mazazpi, orduan? Prestatuko dugu. Gatzaria botako dugu, baita bota behar dugu. Hogei tanta edo. Zenbatu, venga. A ver, zenbatu tanta. Txaron, bat, bi, iru, venga denok. Lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar, hamaika, hamabi. Itxaron. Hamabi, hamairu, hamalau, hamabost, hamasei, hamazazpi, hamazortzi, hemeretzi, hogei. Eta orain? Irabiatu.